ametsura maitzean azken atxa geratu zenan. Ba, gertatu zena izan zen 1512an Espainiar inbazioak ireki zuela konkista gerra luze bat, ezta, 18 urteko gerra luzea ireki zuen, eta gerra horrek izan zituela hainbat mugarri, ezta, horietatik simbolikoena, ezagunena segurazki da Amaiurren gertatutakoa. Amaiurko gazteluaren gertaera eman zen 1522an, beraz orain dela 500 urte, justu, eta bertan itxaropena erabat galduta zegoen momentu batetan 200 nafarrek erabaki zuten bertan sartuko zirela, etorriko zen guztia aguantatzeko asmoz. Eta orduan ba hori, ez, gaztelua azkenean 1522 urteko uztailan hiru egunetan 16 kanoiekin bombardeatua izan zela, erabat suntsitu arte, eta gero bertan harrapatutako presoak batzuk Atienzara eraman izan zituzten gartzelara, eta beste batzuk berriz Iruñera eta hemen gartzelan erail zituztela, ez. Horregatik esaten dugu, ba hori, ez, simbolikoena dela, nolabait Kijotada ere badela. Horregako bataia izan baldin bazen Nafarroko erresumaren hasierako mitoa Amaiur izango litzateke bukaerakoa, ez, terminala. Zer garen ulertzeko ezagutu behar dugu zer ginen eta nola iritsi garen izatera garena. Zat, modu horretan iragana ezagutzen eta orainean kontutan hartzen programatu dezakegu nolabait, eraiki dezakegu geroa. Eta kasu honetan Amaiurko gazteluan gertatutakoa da Nafarroko erresumaren laburpen ederra, ez? Nola oso fuerteak ziren etxaiez inguratuak, erabaki zuten herri bezala iraun nahi zutela, ez da. Oso gertaera latza izan zen, baina nolabait guretzat Amaiur izan beharko litzateke estatu batuetarrei El Álamo den bezalako zerbait, ezta? Eta ez dugu ezagutzen. Gure historia baitu digute, horregatik orain hain importantea da aldarrikatzea. Bueno, Amaiurren ekainaren 5ean aldarrikatuko dugu hemen gaudela, irauten dugula, naiz eta 500 urteko konkista pairatu oraindik herri bezala gaudela, eta bueno, azken finean 500 urte beranduago hemen Nafarroan oraindik badagoela jendea azke eta zutik.